Aitor Bizkarra. Herrian jarri dute alkate berria, eta zuntzitu digu, osorik herria, nola nire etxea dun baserria. Nahiago nuke alkate, kortako txerria. Barkatuko idazte, Aitorrek zituen oinak, noski, herria, baserria, berria eta zerria ziren, Aitor Serbier honen kantan, eta bere oinak, lorea, kolorea, hobea eta umorea. Etxe ondoko pentzean, hor dago lorea, eta urrezkoak dauka kolorea. Ezin ziteken izan, hau baino hobea, goizero alaitzen dit, arek umorea. Maialen Lopez egokitu zaizkion oinak berriz, txapela, epela, kartzela eta kupela. Hemen giroa dago nahikoa epela, holtzak iduinduela gaurkoan kartzela, saioa bukatzean edango kupela. Zeren gaurkoan ez dut irazko txapela, zeren gaurkoan ez dut irazko txapela. Txaber Alturak berriz, bero, gero, ero eta egunero ditu honek. Ona heltzeko aukera, ez dago egunero, ta etorri behar da pasa eta gero, ez nago urdurita, ni ez nago zeren eta saioa, dago bero. Lur Renteriak, eguna, txapelduna, erantzuna eta laguna. Gaur ez duna jakin nahien erantzuna, ez baitut izan nahi nehaiz txapelduna, bakarrik izan nahi dut beste laguna, eian untxapasten den gaurkoan eguna. Dioen sarraietantzako hitzak, helburu, buru, seguru eta dugu. Goiz juntanen heiketa, handian induhu, enaitak gidatzen zin, galtzia seguru. Sala juntat heltzia, bagenin helburu, azkenin jebezaiki,
Aijatza mandugu, azkenin bezaiki, aijatza mandugu. Eta Jon Irazabali egokitu zaizkionak gogorra, oporra, mozkorra eta altxorra. Bertxotan aritzea da pixkat gogorra, entrenamendu hori ez da oporra, txapela da enetzat, egiazko altxorra, gaur irabazten badut, izanen mozkorra. Gaur irabazten badut,